Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu irudien igidurak. Horretarako egingo duguna da lehenengo gauza, poligono bat marraztuko dugu. Adibidez, marraztuko dugu horrelako poligono bat. Eta bain egingo duguna izango da, segmentu aukerarekin, poligonoaren aldeak marraztuko ditugu. Orain, aukeratuko dugu poligonoa. Osatu dugu poligono hori, ikusten dezute poligono aukerarekin, eta orain egingo duguna izango dira igidurak aplikatu. Igidura esan nahi du poligono hau mugituko dugu eta ez dugu bere puntuen arteko distantziak moldatuko, ezta ere bere forma, bai? Orduan hemen, egingo duguna izango da lehenengo gauza, irudi hau trasladatu, traslazioa aplikatuko dugu. Traslazioa aplikatzeko egiten duguna da vektore bat sortuko dugu hemen. Ikusten dezute, orduan irudia mugituko da vektore horrek adierazten duen norabidea eta norantzan. Beraz, orain aplikatzen badiogu traslazioa, aukeratuko dugu poligono hau, aukeratuko dugu hau eta vektorea. Eta ikusten dezutenez, trasladatu eginda. Hasierakoa trasladatu da, vektore hori adierazten du norabidean eta norantzan. Vektorearen modulu horrekin, distantzia horrekin. Orain, aplikatuko diogu beste igidura mota bat. Eta igidura izango da biraketa. Aplikatuko diogu biraketa. Ikustezu nola den rotazion. Rotazion aukerarekin, egingo duguna izango da, objektua aukeratu, eta puntu horrekiko adibidez, biratuko dugu, adibidez, 30 gradu. Eta, adibidez, erlojuaren norantzan, H puntuarekiko. Orduan ikusten dezute nola biratu dugun H puntuarekiko irudia. Biratu dugu H puntuarekiko bigarren irudia. Ikusten dezute mantentzen duela forma eta distantziak puntuen artean. Eta egingo duguna izango da orain, aplikatuko diogu beste igidura bat. Deitzen dena simetria zentral. Hau da, simetria zentral da puntu batekiko simetrikoa egingo dugu beste aldean. Orduan aukeratuko dugu adibidez irudi hau, azkeneko irudia sortu duguna, eta H puntua. Eta ikusten dezute, berriro egingo dut, aukeratuko dugu simetria zentral, aukeratuko dugu irudia eta orain puntua. Eta ikusten dezute nola
egin duen H puntuarekiko simetrikoa bestaldera. Orain egingo dugu simetria axial edo zuzen batekiko beste mugimendu bat. Kasu honetan sortuko dugu zuzen bat, adibidez zuzen bat egingo dugu adibidez bi punturekin, eta orain egingo duguna da zuzen bat sortu bi puntu horiekin. Beraz, orain aplikatuko diogu igidura. Hau da, simetrikoa izango da zuzen horrekiko. Beraz, aukeratuko dugu hemen simetria axial eta aukeratuko dugu objektua eta zuzena horrekiko egingo duena simetrikoki bestaldera. Eta horrela lortu dugu irudi simetrikoa. Bale? Hau da, irudien igidurei buruz jakin behar dezutena.